zaman guri zer dutxarren zer hor. Estatuak eskalentzatuak arrizketan. Ez urretan anizkoa da gure festa. Ondondoratua, txarto horatua, azturak badak izen den gure autua. Bai, izugarria izan zen gure txalde, endabiziko aldia zen, eta ez genituen zenbakea lortu genituen, ez? Orain uste du, bigarren ziklo honetan, gehiago findu behar da, rolen aukerak eta horretan gauza kongia saltzen, ez? Jendeak garbi eduki behar du zer den belarriepre eta zer den hau bizi izatea. Eta ari guneak zer diren kongia saltzen asmatu behar dugu. Helburuak izango dira pertsonen aldetik iaz jaso genuen erantzun antzekoa jasotzea eta pertsona horiek bere egunerokotasunean nolabait bizitzen duten espazioetan lantokia dela, elkartea dela, txaranga dela, komertzioa dela, horretan ere euskaraz egitea gero eta gehiago, gero eta gehiagotan eta gero eta gehiagorekin. Auzolanerako aukera den heinean, ba alduntzerako ekimen bat da, ez? Herritarrak aktibatzen ditu, ahalduntzen ditu eta horrek kontzientzia sortzen du, bai? Eta dudarik ez, laguntzen du ikusten naiz eta egurra jasotzen dugun alor askotan, badela bide bat egin dezakeguna eta egin behar dugula elkarren ondoan eta elkarrekin. Erantzi eta erantzi gauak arrazoi dauka. Oso iniziatiba ona ederra da, ba, elkarlana bultzatzeko, ez? Ba, azkenean gobernuak elkarlana bultzatu behar dugu, bai beste erakundeen artean, elkarlana erakundeen artean, baina entitate sozialen artean ere bultzatu behar dugu, ez? Eta bueno, pentsatzen dugu adibide hau, proiektu hau oso polita da. Benetako isla bazure begien mintzo. Gaua putzua babazin naiteke garota. Gaua xamurra babaz xamurren emalda. Edizioan ikusi genuen areketa erraldoi honekin jendeak hizkuntza ohitura batzuk aldatu zituela, hizkuntza ohitura horien aldaketaren beharra egon badago, beraz iruditzen zaigu horrekin jarraitu behar dela. Ohitura aldaketa horiek gero eta handiagoak izatea, gero eta jende gehiagorekin euskara zaritzea. Gaua xamurra bada xamurren emalda. Euskara Nafarroan beti egon da eta Iruñan baita ere gizartearen esku. Beraz, gure ustez Euskaraldia, hain zuzen ere, oso ekimen berezidea da alde horretatik, animatzen duelako gizarteat bakarrik euskaldunak baizik eta euskaltzaleak ere, ba, euskara erabiltzera, ez? Eta Euskaraldia bezalako ekimenak oso beharrezkoak dira, adibidez, atzoko egunean euskararen ordenantzari aurre egiteko, hau da, UPN-ek eta PSN-ek adostutako ordenantza murritz hori aurre egiteko oso beharrezkoa da. Gaua putzua babazin naiteke alba. Gaua xamurra babaz xamurren emalda. Opa, bi esker. Gaua xamurra babaz xamurren emalda.